Hoy exponemos un acuerdo histórico para la resignificación, la transformación y en favor de la memoria histórica y contra el fascismo. Gaurko egunean PSN, EH Bildu eta Geroa Bairen arteko akordio historiko bat aurkeztera gatoz. Erorien eraikina deitutakoaren eraldaketa eta Marabillas Lamberto interpretazio zentroa sortzeko akordioa da. Marabillas Lamberto interpretazio zentroak fasismoaren salaketa eta memoria demokratikoaren lanketa izango ditu izpide. Eta horregatik guretzako egun pozgarria da. Urrats historikoa suposatzen duelako. Orain arte posible izan ez dena, posible egiten duelako. Hortik aurrera, akordioak zehazten duena da eraikinaren eraldaketa fisiko eta simboliko bat, lau ardatzen gainean. Aurreneko bat, eraikinaren bertan Marabillas Lamberto deituko den interpretazio zentroaren sorrera. Bigarrena, simbologia fasistari lotutako hainbat elementu eraistea. Hirugarrena, arkitektonikoki eraikinaren balio sozial berriaren araberako aldaketak egitea, eta laugarrena, hiriaren ikuspegitik huts egin duen espazio bat berreskuratzea. Akordio honetako indar sinatzaileok bi lanlerro zehazten dituen bide horri bat proposatzen dugu. Bide horri horrek, batetik, Nafarroko Parlamentuan zilegitasun demokratiko eta ziurtasun juridiko osoz interbentzioa posible egiteko aldaketak proposatuko ditu. Eta beste alde batetik, Iruñeko udaletxeari dagokionean proiektuen inguruko lehiaketa berri bat martxan jarriko da, eta lehiaketa berri horrek helburua izango du arkitektonikoki eta urbanistikoki hiria hobetzen laguntzea. Guztiarekin, lehiaketa horretako emaitzekin konpromisoa hartzen dugu ere bai, prozesu parte hartzaile bat egiteko, Iruñako herritarrekin kontatuz eta galdeketa batekin ere konprometituz. Guretzako justizia poetikoa da. Simboloa simboloekin borrokatzen delako. Eta sinetsita gaude Larragako loretxoaren adierazpen hori beste edozein baino indartsuagoa dela horretarako. Akordio honen balio politikoa eta simbolikoa aintzat hartuta, iragartzen dut datorren azaroaren 22 eta 23an Nafarroako EH Bilduko militanteen eta bilkideen artean prozesu bat egingo dugula akordio honen berrespenerako. Bukatzeko, nire azken aipamena elkarte memorialistek eta bereziki ere bai UBNako dokumentu funtsak orain arte egindako lanari. Eskerrik asko benetan. Zuek gabe ez litzateke posible izanen onera heldu izana. Eta horregatik, iragartzen dugu, datozen egunetan elkarte memorialistak deituko ditugula, akordionen inguruko hausnarketak eta aurrera begirako erronkak partekatzeko.